ikusi genuen ikastolan bazela eskolantzak egiten zela, eta hori azeritzen pixka laguntzen eta irakasten. Eta ikusi genuen dantzak azten zirela aurrak, baina handik 2 urtetara utzi egiten zutela. Azten ziren oso gutxi, hasiera batean ez diren 30 dantzari izatera. Eta bigarren mailan utzi egiten zuten, 8-9 urtekin utzi egiten zuten. Piskat aztertu egin genuen, zergatik gertatzen zen hori, eta ikusi genuen aurrak ez zirela motibatzen. Aurrak ez den zirela, betiko txistu batekin eta betiko dantzak eta betiko ensaioak egin da, batzuten jarraitzen. Piskat aztertu zergatik aurrak ikusten zuten telebistan, edozen lekutan asko zer ambiente handiagoak, argiekin egindako gauzak, milaka programa gaurkotuak, ez? Eta hori egin genuen zergatik duk ez. Jortu dantzak eta gaurkotu egingo ditugu, hau da, argiak jantzi, musika berriak egin, ez bakarra txistua, musika handiagoak, eta beraien koreografiak egokitu, nahiz eta euskal pausoen oinarriak izan, egokitu dantza guztiak. Orain duztet, momentu honetan hamar bat musiko beha, eta instrumentoak ditugu eskusoinuak, bigolinak, gitarrak, txistuak, txirulak, zarrabete bat ere badugu, eta nik ustet, eta dutainerak ere baditu. Agian zerbait utzi badez, baina ustet, hori ediala gana. Dantzak ikasten egon gina, baina orain teknik eta lantzen egia eta geuzta aukera portatzen egia ikaslea. Geuzta zelotzago izaten egia. Baina ondo, behar genuen, ustela. Personalki laguntza behar duten egunetan jaialdia daudenean eta espektakulo berria prestatu behar danean laguntza joten geha behar bana egitera. Jantzietatik, gauza sinpleetatik egin, estenatokia apaintzeko gauza prestatu eta gure eskua bota aldegun gauzetarako. Gaulako gaikintzetan, gaur bezala, etorri aldegun laguntza egitea. Gero zein jarretu egin duen berriro eta oso guztara dago. Ustet, orokorrean oso guztara daudela. Ni nire alaba ikusten dut oso guztara dagoela, dagoen giroakin, dagoen erlazioakin, adin desberdinetako umek elkartzen dira. Eta gero, jaialditara ateratze hori, zenatoki batean dantzatze hori, eta horre dena, nik usteko oso guztara daudela. Nik pertsonatik nire bat azitzen dut, baina orokorrean ikusten dezuna oso birokorita dautak bere inazten.
intentzioa zen pixka bat umeak hartu eta haiekin pixka bat dutasun batera iristea. Momentu honetan, dantzariak 180 gora dira. Nire bia zagutzen dugu, bai txikiak eta bai helduak eta denen artean oso normalaketan dagoen arte. Teknikoak 3 daude. Atzetik zuzendaritza batzordean 12 bat daude, musikoak esan bezala 10. Gure proiektuan sartzen zen pixka bat musiko helduak edo musikoiak kontestatuak izatea. Laguntzaileak ikuskizunetarako beste dozena bat guraso daude. Bi egun dauzkate hartuta, esaiotarako? Normalen saioak ez du gorazo asko dut, baina bere tablea dauka, bere ordutegia dauka. Gerezetan dago egiten dugu, jendeak ez dudulako ondo molatu ordutegiarekin. Azken behin elkartzen gera, eta bueno, saiatuz azkenean bakoitzak jartzen dugu gure aldetik saiotara juteko, eta nik uste harremana ona dugu bainez, elkarrekin, eta bueno, saiatzen gera. Aktuazietan bai laguntza behar da eta laguntza gurasoak eta ematen digute eta hori gabe ezin denuke aurrera gara. Nik ez dakit aurreko egunetan ordu joten dian egunean bertan bai, ateratzeko momentu hori aurreko ordu erbila gazak izen baden gora, bai oso ordu joten dian. Aktuazioetan adibidez denak implikatzen dira tope, baina saiotan geroz eta alduagoak geroz eta gehiago implikatzen dira. Pentsatze gogorra izan behar duna, ez gogorra atera, jendearen horrean dozen astea. Pero nik usteko hori gontzen dianean ja pizkatxo bat urretasun hori ja gutxituten da, dokumitu zaiela dozen azten dianean. Badakigu ze ipuin edo ze historia kontatuko den, dantzak badakit buruan ditut, ze koreografiak egingo ditugun ere bai, musika donioekin edo ritmoekin dantzen hasi gara, baina hori utziko dugu ate-ate. Gerria pasaratuko da 2008an, eta egon ikusi dugu. Non nago? Norbaitek ikusten hau. Ez. Ikusten nauzue. Bai norbaitek ikusi nauia. Gizara joa. Lasai. Ezagutuko nauzu, lasai. Igual desagertu narko dugarri hori. Zeiten ezu horreia. Zertan? Ono zakizuela, zertan? Zeinik ekarri zaituzte honea? Zer zer esan, hor dagoen hori argitxo da? Bueno, ez dakizuen, baina oindela duela 5 urte, gero dantza taldea jaio zen. Batzu txikiak zarete, baina ez dizute, laburki esplikatuko dizuet. Oso erresa da. Jaiotza baten aurreko prozesua ezagutzen duzue. Amatxo batzuk, aitatxo batzuk,
bilera batzuk gauez berandu arte, nocturnitatea ditzen dionik horri, eta proiektu bukaeran jaiotza bat. Proiektu oso garbia zeukaten, burutxoetan eta jaiotza etorri zen. Haur txiki horri gero deitu zioten. Eta izen baten atzean zer dator? Abizena ez da? Bueno, abizena eman behar zitzaion, eta Axular abizena eman zitzaion. Gero Axular dantza taldea. 5 urte dira ja, gurekin. Euskal kultura, dantza eta zabaltzen. Baina ez bakarrik hemen Euskal Herrian edo, ez, Europan zehar ere bai ibili dira. 6 aktuazio izan dituzte Europan zehar baita ere. Eta hemen, jaietan eta parte hartu dute, 3 ikuskizun, 5 urte hauetan egin dituzte, aurrera atera dituzte, eta guzti horietan argiak, musika, dantza modernoak eta harmoniko batean erakutsi digute. 5 urte dira ja, hau txiki honek ja, badirudi proiektua aurrera doala, eta aurkeztea besterik ez zai geratzen. Zuekin, gero Axular dantza taldea.
Bai, hori bai. Bueno, aurrera goaz, lehen komentatu deten bezala, guraso horiek, aitatxo amatxo horiek, biltzen ziren, edo biltzen dira ikastolan, eta izen finko bat dirudi dagoela hor. Juntakideen artean, hasieratik hor egon da, eta 5 urte pasa dira, eta hemen jarraitzen du. Sarriri jauna, hemen daukazu. Oi, hemen dagota! Kaixo, ze mogoz, patxiku? Eguno. Bueno, hemen sekreto batzuk ezagutu nahian. Lehen komentatu duten bezala. Hor, zehozer badago, ez esan dena marroi badala, guzteo antolatzea, eta zehozer gertatzen da, zer esan diatenez, bitxatu behar dezkudenean, hor zaudete, berandu arte bileratan, eta zuten guztoko ere egun. Bai, noski, giro ona dago, giro ona daukagu taldean, esan bezun bezala, tarteka, izaten dira, olako afaritxoak, batek soziedadean preparatuko dela zehozer, eta, bueno, olako hau zerret izaten dira, baina egia da baita ere, urte guztiotan, lana asko egiten dela gogotik, batzutan, azken zer bezatzen pixka bat atzera eta pixka bat, bertigoare pixka bat ematen du, pornola izan asuntoa zendo. Eta, bueno, azkenean sekretua pixka hori da, giro hona, jendearen artean, lana egiteko gogoa, lana egiteko ilusioa, eta gero, tarteka, batek soziedade o zaharroteria oso antolatzen badu, hori gebian dezuan. Bertigo horren bakua Aizu, baina bertigo esan dudala, zemuz goetikan, zemuz egitzea. Bertigoa, bai. Eta, bueno, baita responsabilidadea, ez geizten hastea eta ja, ume bat, lehenengo segundorako ja negar zentzutea ja, benetan, dena da. Gau kontatzen nian. Hori bai izan dela sarrera honak, Horrela, bertigoari buruz hitz egiterako onpatxe gauzatxo bat, ez aldizue bertigorik ematen ikustea, ze ume gutxikin hasi zineten, 35 umekin, pasaiaten ez eta ja, 180 baino gehiago dezkotute dezakinen. Nola, guzti hori moitzeko, zerratzeko orduan eta ze suposatzen zuen? Bai, horrela da, hasi ginean taldea txikia zen, ez dakit, taldeatzen gure obra txikia zian, eta, bueno, talde guraso bat gutxi, eta egia esan, urteak ikoaz, adia da izugarrian konturatzen zeak, semea bat bilatzen, horretaz asko dakite beste batzuek, gurasak gero eta kana gehiago, eta, bueno, sekretutxoa esango nuke, taldean dagoela, nik uste ardurak eta lan konpartituak esango nuke batez. Hemen bakoitzak egiten du algoritma, dakien moduan eta borondate honenarekin. Orduan, hori egia esan behar da, balduzen dedikazio ere handia da, ez da bakarrik esak ematen eguneroko lan azan izan gero ariabiak dira, hori bideo horietan, imaginarietan azalduan bezala, dedikazio handia eta gero hori xili baina den musikoien lana ere, zera, pixkatazio barratu, berak ere astero gure zailuak eta horako lanakin, azkenean, jendeak guten da engantzatzen eta poliki, talde txiki izatetik, gertatzen ikusten talde handia izatera pasatu gehala, eta zenbat hori, Donosti Marian, eta kanpoan ere zenbait aktuazioetan ikusten da, ja, jartzen ere hortia gora. Bueno, denon partetik, benetan, bihotze hotzez, eskerrik asko, lehengo juntakidei, oraingo juntakidei, eta betiko juntakidei. Vale? Venga, eskerrik asko, saludos.
esta de aquí, esta, la de blanco. La de blanco que se siente. Esta de blanco que se siente. Esta de aquí, esta la de primera fila que se siente.
Nork esango zian niri, Euskal Dantzako horrelako ekitaldi edo jai batian, hainbeste kable, hainbeste foko, hainbeste jende, hainbeste gauza aurkituko genukenik. Nik hori goitikan ere ikusi dut, zalantzan nengoen orgoiak zintzilikatu nautenean, ondo behiratu behar izan detia sokatikan jotzen zidaten edo kable batetikan. Hemen jende asko ezagutu dut gaur goizetikan, eta pertsonaje bat edo pertsona bat oso garrantzitsua Robert MacGyver da, goizean goiz ezagutu dut, bere anekdotak eta badauzka, eta hor goian dagoela uste dut. Robert, hor zaude? Hemen dago, saunan. Badakizu, esate dute infernoa behian dagoela. Robert, una anécdota que se ha hecho bastante famosa es una referente a no sé qué efecto nevera para crear humo que tuvisteis que improvisar por alguna avería. ¿Nos la puedes contar, por favor? Bueno, la avería era que el equipo pequeño, el bueno, costaba muchos miles de euros y entre todos pues fabricamos uno muy baratito, el alero le sirve perfectamente. Bueno, a mí me han contado otra historia, mucho más fabulosa. O eres un tío muy modesto o de verdad el calor te está afectando. Acerca de los vatios y todo el cableado que hay, todo esto, ¿cuántos estáis en el equipo técnico? ¿Cómo lo lleváis? ¿Cuántos electricistas, cuántos técnicos de sonido? Bueno, normalmente en cabina estamos 3 personas, aunque a la hora del montaje y desmontaje contamos con la colaboración de la gente del grupo, ¿no? En cuanto a cables, sonido, vatios, micrófonos, bueno, muchos de los presentes os acordaréis de la primera actuación en Donosti con un equipo de candilejas, nada homologado ni muy presentable, los músicos agolpados, por no decir montándose unos encima de otros. Bueno, yo creo que hemos pasado a una situación mucho más profesional desde nuestro punto de vista y mucho más estético para el público. Bueno, egia esan behar dizuet, ez da MacGyver berak izena González. Tipo modesto eta langilea. Bueno, eskerrik asko denei tekniko guztiei zuen lanarengatik. Eskerrik asko. Sí. Es que igual me va a costar más encontrarte ahí. Igual me va a costar más encontrarte ahí. ¿Por qué estás sentado? Ya, lo que pasa es que tú bajas, ¿no? Yo bajo al final. Yo bajo al final. Tú te bajas, digo. Digo que tú te bajas, ¿no? Qué mala onda. ¿Cuál? Sí, lo que pasa es que se acabará la pila y demás. Claro, por eso. No, como quieras, pues llévatelo. Cortamos ahora y lo llevas ahí. A la zona esa de... No, ahí en la mitad. En la mitad. En la mitad que está libre. Donde está la ventana esa. Pero en la última fila. Sí, sí, arriba, sí. Toma, si quieres. Corto ahora. Quieras. Lo pongo al rato y ya está.
miseria handi, Juriferan miserabia, denbora beti penaturi, bera dela kausatutu, ona tormentaturi, mundian ez du gauzuri. Behin batez beleekin, dominera juaitik, bieneko hiritantik, jaunaren mintzatu nahi, aragura ginantik, guainu igizan zizaturi, zilela ikusi guzti, estonatu zirari. Errotenen, bortzumetan, grazia gorde izaten, mintzatu mezuzuketu, memento bat zure gila, igarana igiriketu, otoi erran izabizu, digiten ziradia, zazer eginen ekizu. Badeiateu zere mundi, hain sustregen igadi, hain miseria handiri, Juriferran miserabia, denbora beti penaturi, bera dela kausatutu, hola tormentaturi, mundian ez du gauzuri. Behin batez beleekin, dominera juaitik, bieneko hiritantik, jaunaren mintzatu nahi, aragura ginantik, guainu igizan zizaturi, ez ziela ikusi muntik, estonatu zirari. Erantzenen kontsumetan, grazia gorde izatu, itzatu nahi zunduketu, memento bat zure gila, igarana igiriketu, otoi erran izabizu, digiten ziragia, lazer eginen egizu.
Isilduena, favor. Euskal tradizioa bultzatu nahian, gero Axular dantza taldeak Donostiako zenbait festa berezitan parte hartu dugu. Polentzeroaren festan, inauteritan, eta beti Donostiako jaiaken konfiantza sentituta eta eskertu nahi diogu konfiantza hori. Gure artean Donostiako turismo bulegoko gerentea daukagu Manu Narbaez, eta galderatxo bat edo egin nahiko nizuke. Jakinik genuen ia ze garrantzia baten diozuen bulegotikan, Donostiako udaletxetikan eta baita ere euskal tradizio hauei ia erakargarriak diren turismorako edo ez, pixkat horri buruz hitz egiteko, hiria, auzoetan eta... Viajatzera egunen guztioi. Viajatzera juten daranien ez da zu bidea izalia bazaren badakit. Normalian nahi duguna da gureak ohikoak ez diren gauzak ikustera, ez? Paisaiak, etxeak, ohitura, eta beste guzti. Donostiara datorren, onera datorren, turistak hori ditu, ez? Bere etxean ikusten ez dituenak ikusi. Ondartza dala, etxea dala, janaria dala, pintxoak dala, baina nola ez, kulturare ikusi nahi du, ezta? Eta kasontan, hemen eskaintzen gero Axulartareak eskaintzen duen hori, nik uste dut aparta da, ez? Batetikan, hori, besteak turistak ezaguten ez dituen horiek zaintzen eta aldintzen ematen dituelako, baina ez duri bakarrik, eta gure itxurak eta gure kultura gordetzeaz gain berrikusi nahi dituelako, ezta? Sortu nahi duelako, gari batean, horrein nahi pilpilian gauden sukalda bilek egizuleko zela. Oiko tradizioak erakestera batera moldatu, alako zerbait ere, da gero taldeak egiten egitera. Eta ez dut karrituko beste horiek, orain, hiru izan, eman dizketen bezala, noizbait, gaur 5 urte egiten ditugu, bendikan 25 urtetaren sortu dituen izango gero Axular taldeak ere beste 3 izan horiek. Eskerrik asko, Manuel.
bajarle, ya está todo oscuro. Tú ni eso no has tocado, lo dejas así tal cual y ya está. De vez en cuando un poquito, pero si yo casi puedo acelerar. Sí. Con lo de la cinta y de... ¿Será esto, 29, sí. Vale. Además me parece que para cambiar la cinta hay que desmontar. Por abajo se estaba más fresquito, ¿no? Sube el calor, la ropa que llevan. Positivas. No sé qué entrevista. Estilo de cultura. Nacional Chuletado. Ay, qué foto más bonita. Joder. Hau musikari taldea, bitxia, Jo, jantzi hauekin eta nik beti ikuspegi izan dutela musikaria jende serioa dela eta egia esan, horrela ikusita, zait idei horrekin jarraitzea. Musikari hauen artean bat aukeratu dut, zozketa egin dugu eta loteria etzaio tokatuko, baina no bai. Lara Michelinari galderatxo bat egin nahi diot. Aldez aurretikan, galderan aurretikan, hor bastidoretan edo galdera bat egitea eskatu diate. Ia zerrikusia dagoen azkenengo 5 urte hauetan egondako kambio klimatiko hori dela eta zuen aktuazio kopuru handitzearekin edo lara. Zerrikusia daukagu? Aktuazio kopuru handitzea? Handitu da zuen aktuazio kopurua eta era berean klimatologia aldetik alkistan aldaketan nabaritu dugu. Orduan, estatu mailan jakin nahi dute ia zer ikusia dagoen horrekin. Eta bigarren galdera eta azkenengoa. Zaila da, konzentrazioa mantentzea, hainbeste umen moitzen nahi diela eta hainbeste deabrutxo mugimenduan aurkitzen dituzuenean aurretikan. Bai, hori esan bai. Egun behartera adiz, zer jo behar dezu, noiz, beraiek momentu esaktuan sartzen dira dantzatzen edo ez, eta bai, oitua gaude ja, 5 urte dira orduan. Datorren, beste 5 urtetara egin galatu zaion. Eskerrik asko musikari guztiei zuen anarengatik, lan apartangatik. Eskerrik asko. Está lleno además, Está lleno. Los críos aquí. Abajo está todo.
Era 19. Hombre, los primeros días. Hoy pintando. ¿De quién nos sacó esa foto? Vamos, pincho. Toma ya. Beno, festa aurrera doa, musikariekin hitz egin dugu, teknikariekin, zenbait laguntzaiekin eta orain nire ustez garrantzitsuena, gurasoak. Ez genituzke ume hauek izango, gurasoi eskerrez balitz, badakizu hasierako prozesua esplikatutakoa eta ezta? Bueno, protagonistatxo hauek daukate hor atzean guraso maitagarri hauek. Badakizue, jarraipena egin apuntatu meak jantzi, moinua dala, bestea dala, ekarri eraman, amor, hori da, amor. Eta gainea tortura hori bukaera emateko, ona etorri beharra ikustea. Bueno, Nerea Garmendiarekin izango dut, baita ere tokatu intzaio, lehenengo filan jarri dute etzekin zertarako uste dut, ez, Nerea?
jakin nahiko nuke ze bultzatzen du guraso bat, ama bat, aita bat, bere umeak ona euskal dantzako gero taldera apuntatzeko. Bueno, hasieran euskal dantzara apuntatu genituen gure seme-alabak euskal kultura sustatzeko modu garrantzitsu bat iruditzen zitzaigulako. Baina gero axular taldea ezagutu eta gero 1000 arrazoi gehiago. Adibidez, astean zehar gure seme-alabak egiten duten lan hori, gero hainbeste tokitan erakusteko aukera izatea, gabonetako despilean, inautegietan, ikuskizuna egitea, iruditzen zaidala oso motibagarria beraientzako. Eta guretzako gozada bat da, nik beti emozionatu egiten naiz beraia ikustean, eta hori izan da. Badakizu horratzetik zera jende gaiztotxo badagoela beti musikariekin gertatu den moduan, galdera dokumentario izan da, umeak hor ensaiotan eta dantzalditan usterakoan denbora libre gehiago ukitzen ez dutela gurasoak kafetxo bat hartzea juteko eta zuen gauzetarako. Ez dut galdetuko, konpromiso batean sartuko zaitu. Eskerrik asko guraso guztioi, zuen lanarengatik.
gero dantza taldea, gero mendi taldea, laizter gero marka registrada. Bueno, alma mater edo Jon Etxezarreta daukagu, jakin nahiko nuke Jon nun da honi, Jon inizaile, hemen txedator. Txalo bero bat, Jon Etxezarretari, bueno, Jon, esplikatu behar diguzu, nola sortu zen ideia hau, gero menditaldekoarena, ze proiektu dauzkazuen, zer kontatu ditzen. Bueno, sortu zen, handeak eta esaio gabe, ezbertariak ziren. Esaio gabe, eta ikuskizun gabe, eta zein behar, mendiakun. Bueno, mendiakun putia Euskal Herrian tradizio da, politia da, osasungarria eta horregatik, hasi ginen, ideia horrekin, eta bainik gero, hilabetero, antolatzen du txango bat. Eta, justu, eta zendia uniak, gurasoak, eta hameketak doa hori ditzen dut, eta bakoitza beritxea, guztua. Planificatzen dituzue irteera kalde zaurretik jatiteko igande bakoitzean noa joteko intentzia dagoen? Bai, uste nahiz piso edo dituztea, esautzen ditugu ere mendi lazur, eta uste nahiz pixka bat ondo dituztea, ni bakarrik galtzen banez, hobe, ziruro gehi umiegin, eta ondo. Eta proiekturik, badauzka, ideiak, igual umiei erakutsi produkura zen, orientazioa, eta hori aurre arroba egin dut. Bueno, badakizu lehen txirrindularitza zegoela, igerik eta beste alde, atletismoa beste alde, eta norbeti okurritu zitzaion baita ere dirudinez ikuskizunik edo futbola ez omen zegoen eta igandetan, juntatu intzitun eta triatloia sortu zuen. Nola koordinatu nahi zuen Euskal Dantza eta mendi irteera? Zan diate Juan Luisek buruan daukala mendiko kale jira bat antolatzea horrelako zuzabili alda? Bueno, ez da gaizki ideiari. Baina beti triatloia esan dezunez, dantza, mendia, eta gero Baskaia. Bale, Baskarik asko Jon, aurrera, proiektuarekin.
lapela ez lapela esaten dute, eta zergaitik diot hau. Bueno, hemen daukagu gure artean beste pertsona bat, multipertsona, horietako bat, aita, untan lehendakaria, kolaboratzailea, eta abar. Eixo, Mikel Eguren jauna daukagu hemen, desde Sonikeko kidea, beste Eguren bat, munduan, hoxe. Bueno, Mikel, esan diate, proiektu ederrau, profesionala eta zu eta zure enpresari esker hemen daukagula doainik, doainik hitza remarkatu diaten Rita Fosforito. Eskerrak eman nahi dugu guztionengatik, teknologia honengatik eta galderatxo bat. Kideak dauzkazu horren enpresan zer diote dointasun honi buruz? Ondo, bizitzaria nire, ningún con el recurso que de por eso ya viene algo quiere volver en aldeako que los señalaba euskal giroalanian parteatzen ari gara dute. Hola ya ikusten gure aurrekoek ere. Eta gero dantza taldeei eskerrak, uste eredu berri ere helduko ditela. Beraz, hemen eskerrak eman beharko da. Eskerrak. Bueno, zuei benetan, betzez, telefonetan egin.
ganderatxo bat gara, zuei ezkerrak iritsi gara, ikastolatik plazara, umedantzari postun guraso, protagonista zuzara, lehen ametsa orain egia, gero gure geroa da. Lehen ametsa orain egia, gero gure geroa da. Kasualitate, kasualitate, nola diran gauzak, Juan Luis. Zorionak zuri eta gerori, aurten bosgarrengo aldiz. Dantza taldean beti lanian, talanian dantzan zabiltz. Zure jarrerak talan eskergat, merezi dizkigu bitz. Ametsa etzen egin izango, zuregatik ez balitz. Ametsa etzen egin izango, zuregatik ez balitz. Que tengas el menú, grábalo normal, ¿eh? Claro, igual no sale las letras.
Amaierari azken rubrika edo ematerakoan aurkezle bezala ekarri naute honea zuen aurrera, zintzilikatuen haute eta bar, baina benetan baita ere honekin batera lehenengo aldia zen, aurkezle bezala egiten nuena, eta ikuslea ere izan naiz, ez? Oso garrantzitsua bi fazetak batea jendearen lana hor barrutikan, atzean, umeak prestatzen, hor atzean dauden musikari horiek, zuek dantzariak, gurasoak, teknikariak eta abar, benetan mundu berri bat ezagutu dut eta nire partez denei zorionak eta eskerrak eman nahi dizuet. Eta gidoiak esaten duen bezala gutxienez bukaeran errespetatuko dut. Ala ez bazan, sarna zatela kalabazan.
Thank you.